Zatika definitutako funtzioak. Badaude tarte bakoitzerako adierazpen algebraiko bat duten funtzioak. Nahi dut esan, zenbait funtzio edo orain arte ikusitako funtzioak ziren adibidez horrela, fx bardin x, eta besterik ez genuen zehazten. Zenbait kasutan gertatzen da honako hau. Funtzioa izatea edo ukitzea adierazpen algebraiko bat zati batean, adibidez, x edo fx da bat, x danian minus infinito eta 0 baino minus infinito baino handigoa eta 0 baino txikiagoa, hau da, x negatiboa izaterakoan da bat, eta adibidez fx x izatia x danian 0 baino handigoa edo berdina eta plus infinito baino txikiagoa. Funtzionek izango lituzke bi zati. Egin dezagun funtzionen adierazpen grafikoa ardatza x ardatza eta gutxi gora bera ikus dezagun nola dan funtzioaren irudikapen grafikoa. Bueno, funtzioa da bat x negatiboa denean. Honen nahi du esan x minus bat, minus bi, minus iru balio guztietarako i dela bat. Beraz, funtzioa egongo litzateke horrela irudikatuta. Eta x positiboa denean edo 0 denean da funtzioa da x, hau da fx berdin x edo i berdin x. Beraz, funtzioa badakigu nola dan, da horrelako zerbait da lehen kuadrantearen erdikaria. Importantia da kasu honetan kontutan hartzea edo jakitea x 0 denean, 0 da nolabait esateko punto problematikoa, hemen biltzen dira bi funtzioak. X 0 denean funtzioa nun da hon, lehen tartean edo bigarren tartean. Nik uste argi dagoela bigarren tartean dagoela, zeta hemen jartzen du x dela 0, baina handigoa edo berdina. Beraz, x 0 denean ez gaude goiko funtzioan baizik eta berakoan. Horretarako ez den funtzioari jartzen zaio hemen 0 txiki bat. Adierazteko funtzioa x 0 denean funtzioa ez dagoela hemen baizik eta beste funtzioan, beste arren. Hemen daukau zatika definitutako funtzio bat, 3 zati ditu, ikusten dezuen, funtzioa da x-ken 3, x negatibo edo 0 bada, balio du bi x dagoenian 0 eta 3-ren artean, eta balio du minus x 3 baino handigoa edo berdina denean, eta plus infinito baino txikiagoa. Adierazpen grafikoa hau da, hau lortu ahal izateko taula balio batzuk egingo ditugu, kontutan hartuta 3 adar hauek. Lehenbiziko adarra f de x edo i x-ken 3 danean irudikatzeko balioak emango dizkiogu egizi, baina noski kontutan hartuta eman behar dizkiogula balio negatiboak. Zeta x-ken 3 da x negatiboa denean edo 0 denean. Beraz, minus 2 balioa ematen diogu, ateratzen da minus 5, x minus 1 denean i minus 4 eta x 0 denean minus 3. Kokatzen ditugu puntu hauek grafikan, eta daukau minus 2, minus 5 puntu hau da, minus 1, minus 4 puntu hau da, eta 0, minus 3 beste. Bigarren adarra,
fx bi denean, ematen dizkigu xi bat, bi eta adibidez bat, 2,5 balioak, eta noski i beti izango da konstante. Ikusten dezue, dela konstantea, baina noski da konstantea 0 eta 3 balioen artean. Jarraitzen dugu, hirugarren adarra da fx berdin minus x, x danean 3 baino handigoa edo berdina, eta plus infinito baino txikiagoa. Ematen dizkiogu 4, 5, 6 balioak, eta ordezkatuz, ia ateratzen zaigu, minus 4, minus 5 eta minus 6. Kasu honetan ikurra aldatzea besterik ez da. Kokatzen ditugu puntuak, 4, minus 4, 5, minus 5 eta 6, minus 6. Eta funtzio ailatuko da, 3raino. Ikus dezagun, muturretan funtzioa nun daun. Hemen dauzkau nolabait esateko bi puntu problematiko, bat da 0 eta bestia da 3. X 0 denean, ikusten dezue, adarra izango dela lehenbizikoa. Hau da, x 0 denean balioa da minus 3. Horretarako hemen jartzen dugu, ikusten dezue 0 txiki badaukala. Eta x 3 denean, hemen gaude. Hemen jartzen duelako x 3 baino handigoa edo berdina delako. Beraz funtzioa hemen egongo litzateke, eta hemen daukazue, ikusten dezuen bezala, 0 txiki bat. Eta hau izango litzateke, funtzio honen, 3 zati desberdin daukan funtzio honen irudikapen grafikoa, adierazpen grafikoa. Idatzi zatika definitutako funtzionen adierazpen algebraikoa. Hemen egin behar dugu, alderantzizko ariketa, hau da, ematen digute adierazpen grafikoa, eta lortu behar dugu adierazpen algebraikoa. Hemen daukazue dagoeneko soluzioa. Bueno, 3 adar dauzkau, ezkarreko adarra hauxe da, ikusten dugu funtzio konstante bat dela, bide batez, bigarren adarra bezalakoa, x negatiboa denean, balio du minus bat. X minus infinito baino handigoa denean, eta 0 baino txikiagoa denean. Ikusten dezuenez, hemen 0a hemen daukagula jarrita. 0 puntuan nahi du esan x 0 denean ez dala hemen egongo, baizik eta beste funtzioan egongo dela, goiko funtzio honetan. Bigarren adarra, edo bigarren adarraren balioa da bat, hemen daukau. Noiz, esaten digute x, ikusten dugu x 0 eta 2-ren artean dagoenean. Beraz, jarriko genuke x 0 baino handigoa edo berdina denean, eta 2 baino txikigoa edo berdina denean. Eta hirugarren atala da 2x, hemen gaude, x 2 baino handigoa denean, eta plus infinito baino txikiagoa. Eta hemen ere x 2 denean hartu behar daun noski bigarren atala. Hartzen badugu bigarren atala, hirugarrenean 0a jarri behar dugu, hor asaltzen den bezala. Beraz, hau ikusita, lortu dezakegu, beste hau, adierazpen grafikoa kontutan hartuta, erreparatuta, adierazpen algebraikoa lortu dezakegu. Fijatu bertzeaten nola diran funtzioak, eta batez ere mugetan nun daude 0 txiki horiek. Adieraziko ditugu zatika definitutako 3 funtzio. Beste toki bateagoaz, eta hasiko gea lehenbizikoa adierazten. Da fx berdin x-ken 2, x minus infinito eta minus baten artean dagoenean, 3
x minus bat eta biren artean dagoenean, minus bat eta bi barne, eta iruken bi x bi baino handigoa eta plus infinito baino txikigua denean. Hemen, noski, jarri behar da, plus infinito baino txikiagoa. Egin dezagun funtzionen adierazpen grafikoa. Hemen jarriko dugu minus bat. Eta hemen bi direla nolabait esateko punto problematikoak, muga puntuak. Lehenbiziko atalean, hemen funtzioa da x ken bi. Beraz, emango dizkiogu bi balio, xi, x eta y, adibidez x minus bi eta x minus iru, gutxi gora bera jakiteko nolako irudikapena dun, x minus bi denean, minus bi, ken bi, funtzioa da minus lau, hemen emango diot balio txikiagoa ez minus iru baizik eta arrasago ateratzeko minus bat. Eta x minus bat denean funtzioa da minus bat, ken bi minus iru. Gutxi gora bera izango litzateke minus bat minus iru, hemen egongo litzateke, beste kolore bat emango diot, hemen egongo litzateke, eta minus bi, minus lau. Horrelako zerbait. Eta funtzioa izango litzateke, minus bateaino iristen da, horrelako zuzen bat. Zer gertatzen da minus batetik bira, hemendik honea, funtzioa dela konstantea. Funtzioaren balioa da iru. Bat, bi, iru, izango litzateke biraino horrela eta minus bateraino horrela. Eta funtzioa nun dago, hau da, x minus bat denean eta bi denean zer adarra hartu behar du kontutan, lehenbizikoa edo bigarrena. Nik uste hartu behar dugula bigarrena, zeta hemen jartzen du x dela minus bat baino handigoa edo berdina eta bi baino txikigua edo berdina, hau da, x minus bat eta x bi denean funtzioa balio du iru. Beraz hemen jarri behar dugu, jarriko genuke 0 txiki bat, eta hirugarren adarrean baita 0 txiki bat jarri beharko genuke. Bueno, hirugarren kasuan ere jarriko dugu, egingo dugu horrelako balio taula, x, y, pare bat balio emango dizkiogu xi, eman dezagun x iru dela, x iru denean, daukau iru ken bi, bidar iru ken 6 minus iru, eta lau denean, izango litzateke, iru ken 8 minus bost. Lau minus bost. Gutxi gora bera, iru. Sartzen zaigun, minus lau, oleko zerbait, eta bost minus bost. Izango litzateke, horrelako zerbait. Dauka pendiente malda negatiboa horrelako izango litzateke eta ailatuko litzateke honeaino. Eta noski hemen, lehen aipatu dugun bezala, jarri beharko dugu 0a. Nolabait adierazteko, x bi denean funtzioa hau dela. Hauxe. Egin dezagun. Beste funtzioaren adierazpen grafikoa ezaututa baitare bere adierazpen algebraikoa, kasu honetan da fx edo nahi badezue y berdin
hemen ere hiru zati dauzkau, minus x, baldin x, minus infinito, baino handigoa, eta 0 baino txikigoa denean, bat x danean 0 baino handigoa edo berdina, eta bi baino txikigoa edo berdina, eta 0 x danean bi baino txikigoa, eta plus infinito baino txikigoa. Lehen bezala, nik uste honek ez ditugula komplikazio berezirik izango, x ardatza, y ardatza, funtzioa irudikatzeko beste kolore bat ematen diot, has gaitezen honekin, kasu hontan fx edo y da minus x. X bat, barkatu minus batenean, bat ezin diot eman, zeta x da negatiboa. X minus batenean, y ateratzen zaigu bat, x minus bi, y bi, orduan ikus dezakegu, hau zuzen bat dela, horrelako zuzen bat, aldatzen dela 0-raino, bat eta bi artean, bat eta bi funtzio da konstante bat, konstante hori bat da, beraz, izango litzateke horrelako zerbait, eta noski 0a jarri beharko dugu lehen adarrean, zeta x 0 denean, y da bat. Hemen jartzen dulako x dala 0 baino handigoa edo berdina, beraz hemen jarriko genuke olako 0 bat. Dauzkau lehenbiziko adarrak irudikatuta, eta hurrengoa da beste konstante bat, 0 hain zuzen ere. Hau da, bitik aurrea funtzioa jungo litzateke justu x ardatzean. Eta x bi denean funtzioa ikusten dezuen bezala balio du bat. Beraz, hemen jarri behar dugu 0 txikioi. Eta hau izango litzateke funtzio honen adierazpen grafikoa. Hau da adierazpen algebraikoa, eta beko hau adierazpen grafikoa. Ikus dezagun hirugarren funtzioa, honako hau da fx edo y berdin minus lau x minus bost eta biren artean dagoenean x bi baino handigoa edo berdina denean eta zazpi baino txikiagoa edo berdina, eta minus x denean zazpi baino handigoa eta 10 baino txikigoa. Ikusten dezue kasu honetan minus infinito eta plus infinito ez zaizkigula agertzen, ea zer nahi duen esan honek. Abstiz ardatza, ordenatu ardatza. X da minus lau, konstante bat, x dagoenean minus bost eta biren artean. Jarriko dugu bat. Bi. Hiru. Lau. Bost hau izango litzateke minus bost. Bat. Bi. Tarte honetan funtzioak balio du minus lau. Bat, bi, hiru, lau. Konstante bada, izango litzateke gutxi gora bera horrelako zerbait.
Funtzioaren balioa da x dagoenean 2 eta 7 artean. Hau da 2, 3, 4, 5, 6, 7, gutxi gora bera, eta balio du x. Beraz x 2 denean, i da 2, joango litzateke hemen, x 3 denean, i da 3, beraz, ikusten dugu nola joango dan funtzio hau, eta x 7 denean, bueno, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gutxi gora bera jarriko dugu hemen, ezabatuko dut, eta funtzioa izango litzateke, bueno, horrelako zerbait. X 2 denean, funtzio esan dezagun problematiko bat, 0a jarri behar dugu hemen. Zeta x 2 denean, i da 2, bigarren adarrean gaude. Eta 7tik 10, hau da, 7, 8, 9, 10, hau da, tarte honetan, funtzioa balio du minus x. Minus x, beraz. X 7 derian, funtzioa da minus 7. Orduan, egongo litzateke, beti irudikatuta, hau da, minus 5, minus 6, minus 7, gutxi gora bera, horrela izango da, eta x 10 denean, funtzioa da minus 10, beraz, ez hau da, 7 puntua, hau xezan, minus 7, horreango litzateke, eta 10, minus 10, hortxe jarriko dugu, funtzioa gutxi gora bera egongo litzateke irudikatuta horrela. Eta ez dute hortikan jarraitzen. Hau da, funtzioaren izate eremua da minus 5etik, hemen hasten da, minus 5etik 10-raino. Hor dago definituta funtzioa. Hau da, minus 5 baino txikiagoa diren balioentzat ez dago definituta, ez dare 10 baino handigoa direnentzat. Falta zaigu gauz bat, eta da gure buruari galdetu x 7, beste puntu problematikoa, denean funtzioak zenbat balio du. Edo minus 7, edo 7, noskita bigarren atalan dago, hemen jartzen du x dela 7 baino txikigoa edo berdina, eta hemen jarriko genioke 0 txiki bat. Eta muturretan, 10 ez da jatzen, jartzen du x dela 10 baino txikiagoa, hemen ere jarriko genioke 0 txiki bat, eta minus 5en berdin, hemen jartzen du x dela minus 5 baino handigoa, ez berdina, beraz hemen ere muturrontan, ezkerreko muturrea jarriko genioke 0. Bukatzeko ikus dezagun ariketa hau, 11. ariketa, idatzi alboko grafikoari dagokion adierazpen algebraikoa. Berriro errepikatzen dugu kontzeptu berdina, ematen digute, kasu honetan adierazpen grafiko bat, eta lortu beharko dugu adierazpen algebraikoa. Bueno, fx, hau harinago egingo dugu, daude 3 zati, lehenbiziko zatia ikusten dezue hemen konstantea dela, da bat, noiz, x danean minus infinito, suposatzen da hemen dikan segitu ingo dula, minus infinito baino handigoa, eta minus 2 baino txikigoa. Bigarren adarra, beste konstante bat, minus bat, kasu honetan, x dagoenian minus 2 eta 2-ren artean. Jarriko dugu hemen minus 2, hemen jarriko dugu 2, eta ikusten dezuen bezala, hemen daukau 0a, eta funtzioa hemen dago. Beraz, hemen jarri behar dugu, minus 2, baino handigoa
edo berdina. Eta hemen, mantendu behar dugu, txikiagoa, ze da 0 hemen daukau. Hirugarren atalean jarri beharko diogu handigoa edo berdina. Hirugarren zatia da X. X danean bi baino handigoa eta plus infinito baino txikigoa. Kasu honetan ere, horrela margotuta dagoela, ikusten dugu bigarren adarrean, hau da, X minus bat denean, tartea da X baino X minus bi, X danean minus bi baino handigoa eta bi baino txikigoa, eta hemen daukau 0a. Honek nahi du esan, X izango dela ez bi baino txikigoa edo berdina, baizik eta bakarrik txikigoa. Eta hemen, hirugarren atalean, jarri beharko dugu X dela bi baino handigoa edo berdina. Eta izango litzateke adierazpen grafiko honi edo adierazpen grafiko honi dagokion adierazpen algebraiko hau. Beraz, ikusten duzue saio hontan saiatu gehala pasatzen adierazpen grafikoetatik adierazpen algebraikoara eta adierazpen algebraikotik adierazpen grafikoetara.